Eta zua zelan bizi zen duen hainbeste denbora aitzetik kanpora egotean? Umiek izen ginen, gaztetxuk izen ginen, da ni pentsaten dut lehenengoetan gogorrengo jako guribe. Pentsaten dut. Baina guk etzin saltzan dizokin genduel esamagaz, orduen entre bierra, eskola, orduen, haitxegaz eukin gendun konpromiso zen eskribitzi, da retratu katatien, hori bai. Gu igual izango gara familize umetako retrato behizen dekona, zaitxeri guta biharra zen jako zen retratu eta. Ez orduan bezan egoten retratu makinerik, esan egoten. Da gure amak txokolate zahorregaz zenban, eta kizen bat hori eduen eta eukibalez makinie, venga, retratu jantzi, pini bakotxan neurrizen jakitzeko zelan duen azten jentie, eta etxeri botateko.